laugarren jornadan guain dela ia beteterio Bartzelonan. Hogeita ona gindua zen, da txokon dejada bat irun. Da, bueno, txapa. Tantoza, baina txapa. Baina, bueno, hortaz etxea da mutzen. Aurtengo txapelketan bertan, igual Donostin partidu bat, hola justu xamar galdu genduna edo, goatzen nahi zen bukaeraldea txapan bat jo nula, baina, bueno, sensazioa nene, erabaki ona izan dela, ba, gero txapa bada, ba, txapa. Bibia eta emeretzin, Donostin, Irribarriak kontra mano-mano. Oita-bita emezortzio galdu nun, amasei amabire irabazten junitzen, baina hoi, sensazioak igunitzen, ni momentu hortan ne dena emanula, aurren eukinun, ni banaka jokatzen olago golpea inoiziot ikusi, eta nahikoa inun sensazioan euken, eta aldagelan goatzen naiz, oi. Gusto onginela, ni pena eman euken kalea junitzelako, baina sensazioekin dena emanun sensazioekin da gusto. Dei. Ba, nik aurten bertan, lauterdiko txapelketan, frontoi honetan, Jon Ander Peñan kontra, hogeita bi eta hogei galdu nuna. Ba, larri-larri, irabazi nezakela, ba, irabazi nezakeen, beste erabakin batzuk hartu ezko, zerbait aldatu ezko, baina, bueno, orokorren, ba, bakizu gutxi gehiago zure eman dezula, eta jokinek esan duen kasun bezala. Ba, behintzat, zure burukin nahiko konforme gehatzen zen egun oiteko. Eta askotan, garaipek hasi gozok, beste mina hartu duen eta horiek, ez da, behin ba, Gasteizen, Hirukon kontra, beha partidu utzi beharra, aseratiken. Eta, bueno, horre ukitzezu zure, ba, deabrutxo egoista, esate izena beha, puntu honek balio lezak aurraiteko, baina aldi beren. Eta empatiatik eta bakarrik ez, baizik eta zure orgullotik ere goatzen ari sentitzen nula, joe, nik benetan beteko ninuna izango zala Hiruko hon bati irabaztea, lortzea, ez da, eta ez modu hortan, bai. Nire hori hainitzen buru gueltakan bat-ematen bine hartutako egunen bat, baina etzait etortzen. Garaipen gozotik gehiago gazitik baina bueno, goatzen aiz, banakako bigarren txapela irabazin nuen, Bilbon, finala jokatu genuen, bate publikoi gabe, ze geho eukita aukera finala jokatzeko, galtzeko, irabazteko, baina publikokin, final batek ingurun dauken guztikin, eta ze giro hotza ez, kriston isiltasune, atzen Abel da Xabierren ahotsaren entzutezala frontoien, da, bai, azkenen nola txapela etxean batezu, baina sensazioa ez da berdine, ba, final baten publiko guztiekin bezala. Nik, zera, nore, artea, Asier Artearen oan gainean ere prestatzailea danan kontrako partidu bat, Azpeitin, ba oso udara hon bat itxetin etorren, eta partidu galdu nun, eta bueno, bai izan zenetzako inflexio puntu bat, ba, lehen esan ditzeun eta lanketa mentalo irita daokien, ba, sentitu nintzelako oso lotuta eta oso nervioso, eta momentu hartarte nion ere burui atxurtzen, ba, ni hola sentitu nintzekenik, ez da, ustez, ba, neuzken gauzek hartzeko oso modu, bueno, onak, eta, bueno, beti distantzikin, eta zea, eta, momentu harta ikusi nun, ba, zuk daukezun diskursotiken eta pentsamentutiken, geho, benetako garaien sentitzetzen sentimentu horietara, ba, zenbateko, tarte eta desajuste hon litzezken, ez da? Eta hor du, bai izan zen, joe, bueltakon kotxeen eta botillerokin eta izketan, malako humiltasunarik eta bat esateko, dira, bani, ustez barneratuta nezken ideia horiek, ba, ez dauzket hain barneratuta, eta hemen hasi behar dezerba eta harakatzen da lan zen, bai. Nik Donostin, oinatzen kontra aurreneko aliz jogatu nun lauterdiko partidu bat, amairu tantein barren ikun da, zazpin gehatu nintzen, netorren justu kisto lore jasotzetiken, 19 urtekin Aimarrei aurren Iñakin irabazi nion, Iñakin kontra oso ezki pasatzen un beti, eta egun hortan irabazi nion, kisto konfiantza hartu nun, Aimarre irabazi nion, eta burbuja batek gunditzen partiu horta, konfiantza gehi egikin, ez pentsatu zirabaziko nula, baina sensazio hono egikin, dago zail asistiaten partidu eta guatzen aiz egoera ez nula jakin, eta holako goiuneke asko erakuste izue. Andere kasun, Mikel Arunbekin bai, irabazitako Lekeitioko torneoa,
Ba, bueno, gauz bat baino gehiongatik, ordu arte igual torneo batzuk da irabazita baneuzkelako, baina, bueno, behar bada izen gehioko atzelarekin, o bikoteko, bueno, pixkat haulena edo ni izanez, eta egun hortan ja, bueno, bikote handi baten kontra Mikel Arunbekin, bioke pelotari gaztek, ba, veterano baten babes hori gabe, ba, gu irabazi izan haulako torneo bat, ba, nik uste bioke asko betegin jula, eta gaina behangatkin neuken harreman personalangatiken ere bai, ba oso laune galako, umetatiken ba elkarren kontrata asko atxu izan ginelako eta oso politxe izan zen. Miguel Merinokin iru jota Barriolan kontra, Iruñan, jokatu nun debutatu eta urte betea olak, oatzen naiz zei ilusioa, iru jota abelen kontra eta lehenengo aldiz irabazteko aukera iru joi, da bueno, oso ume nintzen da etzaitazten partidoi, bai. Nik dena, nire dena eman da, da, ez dut esango, aurkarik bere dena eman da, ze hoi beak daki, bere dena eman dunez, baina partidu hon bat izan danen, lehiatu izan danen, nik uste lehiatu izan danen, da zu bukanan irabaztezunen, nik uste denok sensazio betego amate deula, zuk nahi zondo jokatu aurkarik bere amate ez zunen baino. Nik hola ikuste duintzat. Hey. Bai, nik bai. Eoste iot erantzune. Azkenen partibe berdindu normalen, bik ba bere honen ematen nahi bai, partibe berdinduta jutea, orduan fronteien ere antzen batea, ba, beste giroa sortzea, beste behotasun bat, gaina, bueno, zure azkenen kantxan ere sufritu beharra ukezunen, sufritu edo, bueno, bai, neke bat kudeatu, eta egoera zaile kudeatu, eta holako egune tokatzen genen, ba, gero, ba, pozaren ikuste, ba, neurrikoa dela, ez da? Hola, bai. Oita bat. Batzuk esateu, oita batea iritsita galtzek, igual dit. Oita batea iriste batzea horrontza gertu, ni nahi goto oita baten galdu, emezortzin, amarren, o, amabosten baino. Ba, haure, antzun haure, erabat, eoste jot, ala da, askotan, neonek esan izago noiz batxe, oita baten galdu, baino nahi oit, bosten galdu, ba, ez, ori, ez da egi, ez da egi, momentum behar bada, ba, iruitz ez aizu, galdu berritan, baino gero urrungo egunen, eta handik aste betea eta ze esanik ez, beste, ez, oita bat, bai, galtzeko mogiko bena.